kaixo, gorko tutoriala nahiko azkarra izango da eta bastante espezifikoa. E, bideo hau bereziki zuzendua dago e, OBS-erekin gauza bat baino gehiago egiten duen jendearen bale? E, orduan, e, OBS-ek jakingo dezuenez, erabiltzen dezuenek, e, irikitzerakoan dauzka gordeta eta setting guztiak, bale? Eta orduan, aldatzen balin bat zuzerbait, e, gero berriz pizten dezunean, pues, agertuko zaizu hori aldatuta. Orduan, egin dezakezu, e, estena bat sortu zerotik, edo baita ere egin dezakezu beste gauza hau. Orduan, OBS proiektu dragoaz, vale? Eta e, deskargen botoian agartuko zaizkigu este hauek. Eta egingo duguna, hau deskargatu. Orduan, deskargatutako artxiban agertuko zaizkigu eh, pues, OBS-ek dauzkan karpetako, bale? Eta orduan, e, erauzita. Mena hartuko da, e, berez daukagun nobeseren e, oso antzekoa dan karpeta bat. Hemen. Irekita. Ikusten dezue, agartzen dela, e, pues, lehen genoztan espezifikazio berdinekin, bale? E, karpetak eta guztiri berdine. Baina, hemen egiten balin badagu tekiste bat eta deitzen balin badagu portable mode em, berriz Or Eta agertzen da hutsa. Agertzen da OBS hutsa. Eee. Eta hori, e, hori zan, gaurko tutoriala hori zan, orduan e, horrela, e, eukidezak ez du OBS paralelo bat, mm, Adibidez, ni daukat pentsatua e, hori erabiltzea e, tutorialak egiteko, edo agian e, ba, bi proiektu paralelo e, separatzeko guztiz, eta adibidez e, baten eszenak eta guztia izatea e, ba, proiektu horrena, pues, adibidez nago pentsatzen horren e, ba, beste lekuren batean, beste jende batekin kolektiboki egiten bali zerbait, pues, bat izatea hortarako, eta jenderi erakusteko, eta zerotik ikusteko, eta guzti hori, baino e, nerea ikutu beharri gabe. E, izan ere, ebailegia, bai eszenak eta aldatu daitezke, baino ez ez gain e, daude e, kreston konfigurazio pila jarrita, eta eta horrela erakutsi zakezu zerotik baita ere e, e, pluginak e, nola funtzionatzen duten nola nola gaitzen dian ta erakusteko mm. bueno em hori iruitzen zait bereziki daukan erabilera dela e, erakustekoa bale, osea mm, jendeari erakutsi alizateko eh zurea ikutu gabe, orduan erakust, erakustako nela duten gauzak eta guzti hori. Eta bigarna, e, proiektu paralelak egitekoa. Mm, Oiek dian eri zezkiten e, erabilerak. Baina horrek ez duzen nahi, zuek ez dezuenik besteren bateukiko e, ba interesante iruditu zait, e, erakustea ikusi nunean naukera hori. Ba, egia esan, bastante guai iruditu eta zeituen etorri ideia batzuk e, horrekin egin itzizkenak e, bereziki eta da garrantzitsua bestela ere egin ditzazkezu baina horrela egiten dezuna da egin ditzazkezu la ideia horiek, baina liatzeko arriskuri gabe zen zure ona nola itzateko osea nere nire da orain erabiltzen ari naizena nire obese ona ez da ikutzen e, ikutzen da beste zerbait Eta hor, liatzen balin bat berdin du, porque nere obesioena gelitzen da, gelitzen da ondo, ondo gordeta eta ondo, ondo konfiguratua. Eta hori, pues, ea interesgarri irutzen zaizuen, eta ea gauza berriak egiten dituzuen e, ba honekin. Ale ba, urren